eskertu, benetan eskertu nahi zau indanai, enjaben biharra, musutruk gainin jabe, amaitzeko, nahi robia ba, baixakun, ja, kampainin goben duke amatxu. Hala da, uste batzen jugazen gutunak, ja, ondala iru azte, ja, zinean pixaltzen. Itxi gora bera, ba, bueno, kondarrutik pixaltzen dauzenak, ba, guni pixaltzen du, ba, hogei, urrengo guni notamar, urrengo notabost, oza, gauzire egunero, eura jauzire penmadia gomoti eta jaten akuti. Hori ondarrutik, eta gara kaputik, ba, bebait daz, bide bardinin pixaltzen. Ia matxu erimoteko, ba, erabakien du, ba, manifa baten desietxik. Manifiaz barri negartara, azira baten, gure gazmu zan, negarti bai maiako deialdi bat etxi, baina, bueno, azkari bintzule, ba, manifa zabal bat, eta dei zabal bat. Horgun, ba, bueno, Euskal Herri maian da ditxute, edo, torten dizen guzti, gomito besan hori, eta zenba besan hori, hobeto. Gu, zapatun manifako desetxen duela, gure zapatun nila notaz hortzisan, berandu baino lehen preso gaxo larrexak etxera aleman bin izan gora,